Hiriburuko Aturri Kolegioa segurtasun perimetro batez inguratuta dago goizuntatik. 2 pertsona susmagarri sartu baitira bertara eta polizia une honetan pertsona baten bidegabeko sartzea aztertzen ari da. Hauxe gaurko azken orduko albistea, baina badugu besterik. Pirineo Atlantikotako presidenteak berretsi du abiadura handiko trenaren lanak jarraitzea nahi duela, baina baldintza gisa jarri ditu finantziazioa berrikustea eta trena Baionara iristea. Eta etxebizitza eskubidearen alde eta espekulazioaren kontra, azaroaren 20an Baionan manifestazioa eginen dute. Hilabete eskase falta den honetan, mobilizazioaren xedeak eta helburuak azaldu dituzte antolatzaileek. Poliziak segurtasuna bermatzeko prozedura jarri du martxan eta hiriburuko Aturri Kolegioko ikasleak barnekaldean konfinatu dituzte operazioak irauten duen bitartean. Pirineo Atlantikoetako prefekturak agiri batean azaldu duenez, segurtasuna bermatzeko plan berezi hau abiatu dute eta irizpide zehatz batzuk segiten ari dira plana, besteak beste, ikasleek ezin dute mugikorrarekin kontakturik izan. Jendarmek perimetro bat ezarri dute eskolaren inguruan eta bertara ez hurbiltzeko deia egin dute. Lehen informazioen arabera, goizean ustez 2 pertsona legez kanpo sartu dira kolegiora. Horietako bat atxeman dute eta une honetan bigarrenaren bila ari dira eraikina goitik behera miatzen, izan ere jendarmeek uste dute pertsona liskarti bat izan daitekeela. Familiak Ikeako aparkalekuan bildu dituzte eta une honetan 700 ikasleak eraikinean konfinatuta daude. Abiadura handiko trenaren proiektua berriro ere mai gainean dago. Momentu hauetan aurre ikusita dauden 2 linea berriek, Bordele Tolosa eta Bordele Akize, 14.000 milioi euroko aurrekontua dute. Jean-Jacques Lasser, Pirineo Atlantikoetako departamentuko presidenteak, proiektuarekin aurrera jarraitu nahi duela onartu du, baina 2 baldintzekin. S'agissant de notre département, le conseil départemental serait sollicité, autour de 300 millions, la communauté d'Aguilar. Gure departamentuak momentu honetan 300 milioi euro ordaindu beharko lituzke. Zenbaki hau guztiz onartezina da guretzat eta gainera ezin diogu aurre egin. Nous sommes d'accord, nous voulons contribuer à un niveau qui est un niveau discuté. Noski gure zatia ordaindu behar dugula, baina irtenbide orekatu bat aurkitu behar dugu kopuru honekin ez baikaude ados. Horretaz gain departamentuko presidenteak aurre ikusita dauden 2 linea horietan ere aldaketak proposatzen ditu. Nous sommes favorables à ce qu'il y ait la construction d'un projet Bordeaux-Bayonne. Gure ustetan Bordeletik Akizera iristen den linea hori Baionara luzatu beharko litzateke. Egun proiektu hau 2037ko amaitzea espero dute. Eztabaidak bihar jarraituko du Pauen egingo den osoko bilkuran. Etxebizitza duin bat izateko geroz eta zailtasun handiagoak daudela salatzeko manifestazioa ditu dute azaroaren 20irako. 30 elkarte, erakunde, sindikatu eta alderdi politiko ezberdin baino gehiago gitu dira deialdira eta 5 neurri proposatu dituzte krisiari aurre egiteko. Erraiteko, aski, kolektiboki, aski, egoera hori ez da gehiago posible, individualki ezin dugu deus egin, baina kolektiboki bai, beraz aski egan. Gaur egun diren diabetasun pentsa molde horrekin, eta agian pentsatzea behar ez dela zilegia adibidez 2 etxebizitza ukaitea bat baino. Etxebizitzaren krisia lehentasunezko arazo bat dela nabarmendu dute.
Iruditzen zait izigarri garrantzitsua dela guretzat eta ez dugula aterabiderik ikusten. Eta nahasten da gainera klima krisarekin eta beste sozial krisiekin eta nahasketa horrek hori da zailtasuna guretzat gazte gisa horren pare egiteko eta iruditzen zait behar dugula etxebizitzaren borroka hasi. Besteak beste alokairuan jartzen diren etxeen zerga erreforma galde egiten dute eta Euskal Elkargoari etxe bizitza turistikoaren inguruan erabilera aldatzeko baimenaren araudia aldatu behar duela eskatu diote. Legea bizi arazteko, badira tresnak, tresna legalak, eta behar ere badira beste borrokak bultzatzeko, legeak mugiarazteko edo zergatik ez lege berriak sorarazteko. Etxe bizitza duin bat pertsona guztiek izateko eskubidea ere aldarrikatu dute eta ildo horretan aterabiderik gabeko 300 etxe gabe daudela Baiona inguruan gogorarazi dute orain dela 5 urteko xifren bikoitza. Goera hori ez badugu deus egiten, geroz eta larriago bilakatuko da. Eta pentsatzen dugu hor albezain fite behar girela lehenik mobilizatu eta gero neurriak hartu egoerari hori aurre egiteko. Independentea, parekidea eta sektore guztiak barne bilduko lituzkeen behatoki iraunkor bat martxan jartzeko beharra proposatu dute. Gira denak kontziente zein aterabide gaur egun existitzen diren eta iduritzen zait hori behar dugula ere helarazi jendeari eta ez bakarrik izaiteko aspertuak gure bakoitzak bere lekuan, baina denak behar dugu ere esperientzia ukan eta gauzak aldatzeko aukera badela eta bereziki azaroaren 20an hasten dela Baionako karriketan. Asteuntako arogoxoak irudi ederrak utzi dizkigu, hauek atzoko ilunabarrarenak Miarritzetik filmatuta. Ego haizetik orain temperatura freskoagoetara pasatu gara eta euri pixkat egingo duen arren, asteburura begira eguzkia izanen dugu bueltan. Euskal Herriko zeruak laranja kolorez, morez eta gorriz tindatu dira aste honetan eta hau izan da Euskal Herriko toki askotatik ilunabarrean eta egun sentian ikusi ahal izan den ikuskizuna. Hauxe, Bart Biarritzekoa. Duela 1 urte sortu zen Michel Abegiri oratu dute berriki Herri Uzta Festivalean. Kulturari egindako ekarpenagatik eta uztarizarra izanagatik omenaldi berezia egin diote aurten. Zentzu horretan garrantzia berezia izan du Peio Labegiri semeak eta Maialen Errota bere kantariak elkarrekin egin duten diskoaren aurkezpenak. Doinu hauekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte.